Bai? Nola iritsi nahi zen horretara? Esateko zakitza erantzun. Sentitzen ez dut ulertzen. Soinuagatik izango den edo ez dut lortzen. Horren bai, onda gopura. Vale. Hori da galdera bat da edo... Galdera irekiak ez ditut asko maite. Ez dakit, beti sinpleago baita erabakitzea erantzun ezberdinen artean, eta ez ematea horako erantzun zabala edo. Uste dut, galdera irekiak usten didala leku gehiegi pentsatzeko. Ejan dezagun xeatzen azela gutxiago pentsatzen. Gizaki erotua ez da ohartzen, ilargia harentza zeruratzen dela. Bidea, noski. Bizitza da bidea, eta importantea da bidea aprobetxatzea. Helburua berak ez du interes handirik, azken finean da nola lortzen duzun helburua. Nik zailtasunak ditut askotan gauza gaudatzeko. Erabakitzeko beharra edoze momentuan dago. Aldenean, bai, hirugarren bidea gustatzen zait. Erabakia ona hartuz ere azken finean beti zerbait galtzen duzu, ez? Gertatzen altzen zerbait ez da gertatuko, beraz, beti bada galtze bat. Ez. Ez. Ikusten dut nola eraman nahi nauzun, ez dut ondo ikusten zara erantzun. Saki jokoan posizio berezi bat, nun zure kontrakoak usten zaituen egoera batean, nun behartua zauden mugimendu bat egitera, eta mugimendu bat eginez beste bat, edozen gisa zerbait galtzen duzu. Beren iduriz partidak segitzen du. Bueno, segur da musika izan dela aukera bat, justuki bide alternatibo bat edo hartzeko, jokotik ateratzeko edo beste bide bat aurkitzeko igual. Badela bai mugimendu oso kolektiboa musika gintzan, zu da dela konsientzia inkonsiente bat ez, gaudela pixkat barku berean. Gusaratzen gira kolektiboa lehen planoa mantentzen, uste dut iso importantea dela igual garai hauetan horrenik gehiago. Bai euskarak, bai musikak sortzen duela harreman fuertea mundu txiki horretan, eta ez da bakrik musikaren artean, baizik eta uste dut ere musikarien inguruan dagoen jendearekin ez, teknikariak eta mundu txiki bat egia esateko oso gozoa eta oso gustola dela bertan bizitzea eta evoluzionatzea. Nik ikusten ditut gauza baikor bat dezala, sustraiak izatea, erroak izatea, azken hamarkadetan sehatzen gira denetaz askatzen, antuak esaten duen bezala, azken finan askatasuna da kateak hautatzea, ez da kateak hauportzea. Behar dugulako harreman sozial hori eta harreman bat sortzeko behar da ardura bat hartu besteekin eta beraz kateatzen zaitu nahi eta nahi ez. Kanta bat azken filan ez da egi bat, nik musika egiten dut naizena azaltzeko. Ez dut beste norbait aurkeztu nahi nire kantuetan, eta beraz nik esango nuke egia esaten dudala. Baina, jende guziak esaten ditu gezurrak ere, beraz. Gezurra igual egiaren parte bat da, ez? Zer egan nahi nuken? Gero eta zailagoa zait hitzak idaztea eta hitzen bidez adieraztea. Zenta hoartzen naizea hitzen bidez beti adierazi nahi duzuaren parte bat baizik ez duzu esaten. Asko maite dut isiltasuna, zerbait. Gero eta gehiago preziatzen dudana. Nostalgia hitza edo ez da zerbait exististen dena nire iztegian. Txatzen az, albezan bat egota orainean eta erabaki bakoitza perfektua den bezala, uste dut oraingo momentua beti perfektua da. Deabroa da justuki sabotajea edo autosabotajea sortzen dizuna. Gure buruaren kontra borrokatzen ari gara, beraz, ustez, deabroa hortan da ez. Gero eta hobeto sentitzen naiz nire buruarekin. Eta horren bidez uste dut nire harremana munduarekin ere hobetzen nahi dela. Deabroari zer gabestu. Ez dakit musika zela den, Aldemendik igual. Ziureki. Musikak leku bat aldatzen alduen, galera komplikatuak dira.
Nik askotan pentsatzen dut, noski kanta batek ez duela mundu aldatzen, baina bai norbaiten bizitza aldatzen du, eta norbaiten bizitza aldatuz azken finean mundu aldatzen da pixka bat. Ez pixkatia galtzen ere burua, baina gehiagi pentsatzen dudanean, horrengatik izatzen ez gutxiago pentsatzen. Piloa desegiteko, sartzen gira pentsatzen nola desegin, eta horrek pentsarazten zaitu dizu oraindik gehiago beraz, ez du funtzionatzen. Psikosia bat bezala bilakatu da, ez? Orain aldugula dena grabatu, dena apuntatu, dena idatzi, dena uste dut badugun nahi dugula beti dena atxiki eta ez utzi joaten, eta justuki gure inkapazitatea gauzaka azteko behartzen gaitu asko pentsatzea ondorioetan, eta ditugun orbain gehienak agian ez dira agertzen azar gainean, ez dira ikusten, eta igual batzutan ez dira existitzen ere, guk mantatzen ditugu azteko belduagatik.